eta ongi etorri Lakua Gizartetxean ospatzen dugun Arabako 14. Fandango eta Arinari koreografia txapelketara. Buenas tardes y bienvenidos y bienvenidas a la 14ª edición del concurso de coreografías de Fandango y Arinari de Álava. Dakizuenez, txapelketa hau Arabako dantzarien biltzarrak antolatu du, Vitoria-Gasteizko udalarekin eta Vital Fundazioarekin lankidetzan. Como bien sabéis, este concurso ha sido organizado por Araba Dantzarien Biltzarra con la colaboración del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz y Vital Fundazioa. Beraz, gehiago luzatu gabe, sin alargarnos más, vamos a presentar a los jurados que van a estar hoy con nosotros y nosotras. La primera, Esti Asurmen. Esti, no, un momentico, que le paso, ahora sale. Adurtza dantza taldearekin lotuta, dantzari gisa txikitatik veteranoa izaten jarraitzen du. Langraitzeko dantza taldearen sortzailea eta 10 urtez baino gehiagoz begirale eta arduradun izan da. Gasteizko Udal Akademiako irakaslea izan da hainbat urtez eta zenbait euskal dantza lehiaketatan epaile. Orain bai, txalo bero bat. Bigarrenarekin, Marta Etxebarria Saez del Burgo, danzari monitora desde muy joven en varios grupos de Vitoria y Álava. Destaca su participación en el grupo Yeiki de Agurain, para quienes creó el Sorchico de Lecea en colaboración con Kepa Pinedo. Desde 1993 y hasta 2023 ha sido monitora y coreógrafa en la Academia Municipal de Folclore de Vitoria-Gasteiz. Txalo bero bat! Y para terminar, Óscar Bastida, danzari formado y colaborador en varios proyectos de Álava como Ikastola Olavide, Lantzale, Gaztetxu, Indarra, Manuel Iradier y por último, Berdantzari, fusión de danza con clásico y contemporáneo. Consiguió diferentes premios, tanto en Aurresku como en Baile al Suelto, siendo campeones hermanos Bastida en concursos como Olarizu, Día del Blusa y en diferentes campeonatos de Álava. Txalo bero bat! Y con esto tomen asiento y seguimos. Behin epaimaikideak aurkeztuta, txapelketari hasiera emango diogu, eta gaurkoan 7 talde izango ditugu taula gainean. Seirak bat dantza taldea Sustraiak izeneko koreografiarekin, Aizedulantzi dantza taldea Enara izeneko koreografiarekin, Arribil dantza taldea Irune izeneko koreografiarekin, Jalgi dantza taldea Aurrez aurre eskuz esku izeneko koreografiarekin, Zubitxo dantza elkartea Tradizioa lantzen izeneko koreografiarekin, Ganbaratik jota izango da Oinkari dantza taldearen koreografia, Kontradantza bukatzeko Jare dantza taldearena. Azalpen orokor honen ostean txapelketari ekingo diogu eta oholtzara igoko den lehenengo taldea izango da Seirak bat dantza taldea. Beraiek Maili, Laia, Irati, Maili, Naia eta Aratz dira. Txikitatik elkar ezagutzen diren Gasteizko lagun talde bat. Dantzan hasi ziren 3 urterekin, dantzan jarraitzen dute eta dantzan denbora luzez jarraitzea espero dute. Honen ondorioz, beraien lehenengo koreografia Sustraiak du izena. Azkena ez izatearen itxaropenarekin sortua izan delako. Aurrera ba, Seirak bat dantza taldea.
goazen bigarren dantza taldearekin, Jare du izena. Urteetan zehar, Jare dantza taldeak lan nekaezina egin du dantza hauen funtsa bizirik mantentzeko. Teknika konpas bakoitzaren emozioarekin uztartuz. Energiaz beteriko pausuekin, historiaz beteriko mugimenduekin eta interpretazio paregabearekin. Gure musika eta dantza herrikoiaren aberastasuna ospatzen duen eszenaratzea eskainiko digute. Presta zaitezte erritmoz, pasioz eta tradizioz beteriko bidaia batez gozatzeko. Az dadila dantza! Oriotik dator, 30 urte daramatza dantzan. Urte horietan guztietan, posez eta ilusioz jarraitu dute emanaldiak sortzen. Dantza tradizionalak landu ez ezik, koreografia propioak ere sortzen dituzte. Betidak nik erabiltzen ditugun pausuak zein berritzaileak uztartuz.
azken urteotan, hegaldia ikuskizuna plazaratu dute Euskal Herriko hainbat herritan, eta bide horri jarraitu nahi diote. Oraingoan ikuspegi fresko batekin eta ikuskizun berri baten sorrerarekin. Gaur eskainiko duten dantzan, hasiera besterik ez da. Aurrera! Gaurko laugarren taldea Jalgi dantza taldea da, eta aurkezpen bezala beraiek idatzitako testu txiki bat irakurriko dizuet.
Aurrez aurre dantzan hasi da norgehiagoka, norre eta gehiago hitz berean kateatuta. Baina hautatu beharra dago, zer nahiago dugu, nor izan ala gehiago izan. Nordenak ez du gehiago izan beharrik, bagara nor. Osa dezagun dantzaren soka, goazen denok aurrera, denok batera. Urrunago iritziko gara, sokan lotuta, eskuz esku. Animo eta aurrera jalgi dantza taldea.
Zubitzo dantza elkartearekin. Zubitzo gaztez osatutako dantza tradizionala lantzen duen elkartea da. Eta dantza hau egiteko, euskal dantzan erabiltzen diren instrumentuak erabiliko dituzte. Bakoitzari bere garrantzia emanez. Hau da, tradizioa lantzen koreografia. goxoan, eta bestetan garratza, gazteak eta euskal dantza, azten olako triskantza, gauzatzea duen buru, baita gure
taldearekin, Aize Dulantzi Dantza Taldea, grupo de más de 30 años de trayectoria fundada por la Asociación de Amas de Casa de la localidad de la Llanada Alavesa de Alegría Dulantzi. Actualmente lo componen una treintena de danzaris de entre 4 y 30 años. En esta ocasión nos presentan por primera vez un fandango a concurso del músico guipuzcoano Julen Alonso. Beraien hitzetan, abestia Irune izenaz ezagutzen bada ere, iaz utzi gintuen gure taldeko dantzari baten omenez bere izena jarri diogu. Enara, txalo bero bat.
taldearen aurkezpena beraien hitzetan. Irakurriko dizuet. Herri ezberdinetatik gatozten arren, erritmo berak elkartzen gaitu. Astean, 3 eta 3 orduz, gure bihotzak dantzarazten dituen pasioak batzen gaitu. Ikasitako pausu bakoitza guregan txertatu da eta orain guztion artean gure koreografia sortu dugu. Gaur, harrotasunez eta jakinminaz, gure dantza oholtza honetara ekarri dugu. Gure ibilbideen batura eta gure ametsen arnasa bateratua. Beraz ba, hemen daukagu Oinkari dantza taldea. Felicidades a todos los grupos, lo han hecho de maravilla. Con esto finalizamos el 14º concurso de coreografías de Fandango y Ariñari y damos comienzo a la exhibición de coreografías de Fandango y Ariñari. Honekin lehiaketa amaitutzat ematen dugu eta orain Fandango eta Ariñari erakusketari hasiera emango diogu. Hoy tendremos dos grupos encima del escenario participando en la exhibición. Por un lado, Orbelalai dantza taldea y por otro, Eguzkilore dantza taldea. Vamos a empezar con Orbela dantza taldea y os haré una pequeña introducción.
Orbela Alai Danza Taldea lleva ya 5 años de trayectoria independiente. Lo forman danzaris de largo recorrido en diferentes grupos de danzas alavesas. Se atreven a realizar coreografías de nueva creación, como el Ariñari que nos presentan hoy. Gaurkoan, ausartu dira Ariñari desberdin bat dantzatzera. Ez hanka, ez burua. Aurrera ba! erakustaldiarekin, Eguzkiloren dantza taldea daukagu, gure Mari Ibaian koreografiarekin. Anbotoren oinetan dauden Azpeko garbitegietan inspiratutako koreografia bat da. Eta hau ulertzeko historia txikitxo bat kontatuko dizuet. Nuestras mujeres trabajan como cada día acudiendo al río, lavan, cantan y comparten historias, hasta que una de ellas ve una figura en la montaña. Es Mari, la diosa del Amboto, guardiana de la naturaleza y de todos sus elementos. Mari se acerca a la joven y le muestra un nuevo modo de moverse lleno de fuerza. Al ver a sus compañeras, Mari se esconde y ninguna cree a la joven cuando cuenta lo ocurrido, hasta que ella misma lleva a la diosa ante sus amigas. Mari se revela ante ellas y las lavanderas caen sorprendidas.
La diosa va contagiando su energía una a una, hasta que todas terminan bailando juntas. Disfrutatu orain bai, gure Mari Ibaian interpretazioaz.
Oso erakustaldi polita izan da, denetarik ikusi dugu holtza gainean, eta sariak banatu horretik nahi dugu igotzia berriz epaileak, ez denatorkira, haien lana ezinbestekoa izan da gaurko gunean, beraz oroigarri bana jasoko dute euren lana eskertzeko. Eta oroigarriak ematen Arabako Dantzarien Biltzarreko kideak Garazi San Juan, Ekaitz Saez de Buruaga eta Nati López Uralde. Epaileak, guazen, Esti, bai, Oskar, bai, eta detailetxo bat. Eta orain irabazleak. Hirugarren sariarekin hasiko gara, lehiaketetan guztietan bezala. Eta, hortik urduritasuna somatzen da. Hirugarren saria, Esti Azurmetik emango duela. Etorri Esti, saria emateko. Eta da, Zubitxo taldearentzat. Sari hau, Araban Dantzarien Biltzarreko idazkaria Mariela Criado Gonzálezek emango du, bai? Eta Arribil dantza taldearentzat izango da. Zorionak! Azkenik, orain bai, jakingo dugu 14. Fandango eta Ariñari koreografia txapelketako irabazleak. El grupo ganador del 14º concurso de coreografías de Fandango y Ariñari es para... Oinkari dantza taldea! Presentar la coreografía ganadora. Mientras se preparan, Mila esker gaurkoan gure artean egon zareten guztioi, ikusleak, musikariak, danak. Muchas gracias a todos y a todas por venir, los danzaris, jurado, espectadores. Mila esker eta hurrengo urtera arte. Agur!